antolakundetan, ez? Zeharrerro bezala bizitzen da askotan feminismoa edo esatena dagoela, eta nik uste askotan horrek esan nahi du alde batera uzten dela, ez? Eta, bueno, onartzea prozesu bat gainera lau urtera begira egingo dela, ba, horrek berak aberastasun bat emango dio eta Ernaik bere feminismo propioa garatu eta asmatzeko aukera bat, ez? Ze azken batean feminismoa ez da bat eta bakarra, eta erronken artean ikusten dut feminismo misto bat sortu edo garatzeko aukera bat daukala. Erronken artean hori izango zen alde batetik, ba, daren resistentzia horri aurre itxasen, eta ezkerreko mugimenduak izan da nodakigu feminismoak ze resistentzia eukibitxuan. Eta gero beste erronka bat neuz ez importantena da, teorizia zinua garatzez aparte, egunerokotasuneko praktika horretan, ba, zuen jarrera maskulinizatu horrek, ba, ez dakit, bueltia ematia edo garrantzia ematia. Ba, bai, uste dut, hemen dagoen erronkarik nagusiena, ba, prozesu honek daukan erronkarik nagusiena, dala bereziki mutilok prozesu hau gure egitea eta gure herri eta auzoetan parte hartzea prozesu honetako partaide gisa, eta ez partaide pasibo gisa, baizik eta partaide aktibo bezala beste lanketa guztietan parte hartzen dugun moduan.